Ez daukatola oroitzapen berezirik egun hartaz. Oker espanago ostirala zela bai, eta ostiralero bezala Plaza Berri izeneko programa bat egin eta grabatzen genuen. Eta lanak bukatu genituenean, ba, telebistatik atera, eta errepide nagusira ino iritsi ginenean kotxez, bakoitza bere etxera bueltatzekoan konturatu ginen, ba hori, erreka ibaia bere bidetik aterata zegoela, errepidea hartzen zuela eta ezin ginela pasa. Eta telebistara itzultzea besterik ez zitzaigun geratu eta hantxe pasa genuen gau osoa. Goizean, lorik ez genuen egin, baina goize iritsi eta lanari ekin behar genion, eta niri esan zidaten Bilbora joan behar nuela, NG hartu, kamera eta audiooperadore hartu, eta Bilbora iristen saiatu behar genuela. Aurrena saiatu ginen, autopistatik joaten, baina Bilbora iritsi aurreko tunel horretatik ezin zen pasa, tunelean bertan ere ezin zen sartu, han autopilua zegoen, eta gogoan dut, ba, etorkin asko, ba, zeguela, angeldirik, eta haiekin hizketan jardun genuela, eta nola kontatu ziguten, ba, orduak eta orduak, bezperatik antxe geldiri zeudela, ez aurrera, ez atzera, zer janik eta zer edanik gabe, eta ez ziotela inor gainera irten biderik ematen, eta antxe egon zirela, ba, ordu asko eta asko. Situación desde anoche nada, sin haber provocado todavía. Y no ha venido ninguna ayuda ni nada. No se ha aproximado nadie por aquí a acercarnos comida ni para nada. Gugau, noski, autobidetik ere ezin izan ginen Bilbon sartu, orduan atzera egin genuen, eta errepide nagusitik sartzen saiatu ginen, baina ez zegoen han ere erraza, errepide, 6-3-4 errepidea ere zailtasunez betea zegoen, eta azkenean Galdakaoko suhiltzaileen egoitzaren atzetik, nik ez dakit nola, baten batek esango zigun nola, Artxanda mendira nola igo ginen, eta Artxandatik behera jaitsi ginen, eta ba, ez dakit, nik uste eguardi aldera edo iritsi ginela Bilbora, pentsa goizean oso goiz abiatu ginen, eta eguardi aldera arte ez genuen lortu Bilbora iristea. Eta Bilbon ikusten zena, ba, beldurgarria zen, alde batetik alde zarra, ikeragarria zen, eta gu gero joan ginen Rekalde aldera, eta han ere, bueno, lur jauziak, etxeak, bueno, lurra etxeetan sartuta, eta barria, jendeak etzekien zer egin, hainbestekoa baizen, botatzen ari zena, eta ja, begibistan ordurako ondorioak ikaragarriak zirela antzematen zen. Ez geunden oso prestatuta ez gu geu persona bezala eta tresneri aldetik ere, bueno, ba, hasi berria ginen eta tresneria ere oso mugatua zen, ekipoak ere ba, gutxi, urriak eta alde askotara iritsi behar zen, Bilbo aldera, Bizkaiko beste zenbait okitan ere egora oso txarra zen, Gipuzkoan ere bai zenbait okitan, eta alde guztitara iritsi nahian nola ibili ginen, eta informatiboak iluntzean bakarrik zeiren, garai hartan, eta egun guztian jardun genuen, genuen material guztia biltzen eta iluntzeko albistegietan alik eta informazio osoena eskintzen.